Labur bada ere, egunerak eta txiki bat, etxeko horari buruz eta. Bai? Zer? Korapilatu egin da. Bai, arkitektoak beste proiektu batzu sartu daizkiola, eta zer, orain apartatu egin behar omen du nirea. Bai, lagun ezan? Zan, ondo zen duzu. Ja ez da. Eta lagunak aipatuta, zure obra ere norbaitek idatu beharko du, eta beste bere ezagun bat, arkitekto bat, eta berak egin omen du orain lana. Bueno, nahiko fina ote den, eta pasait kontaktua. Zuguan izena, abizena zen Calatrava, Ikusiko, zer mauz? Tatu zela gure lehiakideak pasa darura, ondo atzerako da seguru. Beñat eta Nerea, Ander eta Mikel, Oian eta Eneko. Esan. Zer esango diot? Esan lagun barrizeri, Bai? ni zure etxera beti noiz joango nintzateke. Gauez parranda gero. Ja. Ostegun gizena, bla, bla. Guai irriste egiteko arriskua edo. Kontuz. Zubirik ez jartzeko bintzat. Eta ondo jartzeko... Ados, lurra eta bar. Baina eta Nerea, lurra ondo zapaltzen ari gara miluzen, Indarria. Oinak lurran dituzue, gainontzean diot, efamari dago kionez eta. Ja, egotzen ez ego, pixa Bai, lurra, banazaitu, Ondo, 8. saioa gurean. Egia da, sokatirak pixka garri dizkigula oinak lurren azken aldian. Bai. Aldi laburrean bada ere. Alere ondo dago, 2.900 euro, bai dugulako pilatuak. Eta, bainat, sokatiran aurrera egiteko, bestelako metodorik edo pentsatu dugu? Ez. Erantzuna labur da, ez. Eta zer egingo dugu gaur, Nerea, finala jokatu nahiko bagenu? Ba, sokatiran agian denbora gutxiago galdu. Bai, ja. Gero segituan erantzuteak ere baduka beste arrisku bat. Bai. Halere, batzutan, hori da, unibertsoak seinalea bidaltze dituen moduan, batzutan tokatzen da finalera hilegatzea bestetan, ez? Hori da. Ia unibertsoak gaurze esaten duen. Zuek eskuza baligartu, esaten duena. Hombre. Animo bikote eta zorte hon. Eskerrik asko. Ander eta Mikel moduz? Ondo. Bigarren eguna? Bai. Ander Robeto? Bai, lasaiago. Aurreko Mikel oso ondo joan zen. Bai. Egitza esan. Finala egin genuen bebai, €100 eskuratuta. Eta hemen, atratuak eta egin behar ditugu, dirokontxoi dagokienez. Bestak beste, gure irakasleek ikaslei laguntzeko etorri direlako miluzera. Ander, zein da helburua? Bueno, helburua, diru pixka gehiago lortzen deun, ez? Zuentzat ere... Guretzat ere pixka gehiago, claro. Kontua da zuek, aurrekoan esan zenuten, klaseak ematen dituzuela DBH bat eta BIM. Baina, etorri dira DBH laukoak. Bai. Hori da. Ander, Mikel, joan miluzera. Zain hor da izotelako tarteka. Joan miluzera, irabazi diru eta manguri. Hori da. Segulako. Gero bidei kulturala egiteko. Bidei kulturala, Nora eta Salura. Ezki, museo ederrak, errenazentista gehienak. Baina olak irakasleekin, Ondo. tentazioa izango nuke neuek. Bai ez da. Neuek, pasiluen, etorri, miluzera. Bueno, Ander, orduen humoretsu gatoz. Bai. Bestak beste, danak ikusten zeuek ikasle danak, baina animatzen be, bai? Espero deu. Da Mikel puntuak irabazten eskolan. Zerbait, bai. Ondo, ze intentzio gaur? Aurrekon bezala, dana ematea, aldan guztian. Eta finaleraino albada, ez da? Albada. Ondo, ongi etorri zuek, ongi etorri. Oian eta Eneko Gabon. Gabon. Zer mozikote? Ondo. Xe, nervioso. Bai? Lasai. Lasai agorain? Ez eragina duten gure hitzek batzutan. Nondi gatoz? Peti. Eta etxe edo familia beretik ere bai? Bai. Zer gara? Lehengozu. Ondo. Ze ondo? Ze izan da, lehengusu bazkariren batean edo, ze? Bai? Gabonetan. Gabonetan, oso ondo. Bale. Ze ordutan? Oso berandu hartutako erabakia edo, afala horretik oraindik ere txukun ginela? Afalo ondoren. Afala ondoren. Erabaki honak hartzen baitira, noski. Kurrikulumari dago genez. Oian ez, zertan ari gara? Ikasketak, lana? Ikasketak. Zer? LH eta HH gradu bikoitza. Bia batera egiten ari zara, gero zu ere. Jakasi izateko asmota, meintzat. Ondo? Eneko zu berriz, ikasle? Bai. Batxi bi. Batxi bi. Eta bukauta gero ze asmo? Fizika. Ingenieritza fizika. Ados, hori egin nahi genuke. Naiz eta historia zale ere bazaren, Eneko. Hori esan du behintzat fitxak, ze garai duzu horrela guztoko? Erromotaran garai esan. Ze ondo. Naiz zenuke ara buelta egin edo orain hobeto gaude? Oengo zobeto hemen. Bale, akaso begiratu tarteka erromatarrez ere egiten zuten. Oiane, kiroltzalea zu? Bai. Zertan? Berez, mendieta korrika guzta ezaz, baino zazkin lesionauta nagoen. Iraurkin, aritzen zara? Bai. Eta, min hartuta? Bai. Ze lesio da edo? Belaunien, ligamentu da menisku. Dena batera, HH eta LH bezala, hauzten hasita ligamentu eta menisku. Noizko, kantxetara buelta?
kantxa, enaiz bueltaka, baina mintzet korrika eta mendira bueltatzea. Kirol pixka bat egitera, bai. Eneko zu beste kirol ematean? Nahi, futbola. Azpeitilen bertan? Nahi. Eta belaunak ondo ditugu. Nahi. Vale, oso ondo. Gustatzen zait, erantzunak labur, baina erabakimen handiz. Hala behar ditugu puntuak ere. Animo, dirua irabaziko bagenu. Ze asmo? Segun, tema dirazten. Demagun zakua. Ia 15.000 euro eneko berriketa. Kotxe bat, Zer bat? Kotxe bat. Abai? Emetraza? Izaten delako, azpitian. Ez da horakortzea kontua, baina lehenbusu bazkariren bat oiane gainotzekoak ere gonbia duta. Ze mazarete, Ufa! Vale, bueno. 1.000 euro. Zago, ezi. Animo, boikote! Sorte hon! Eskerrik asko. Aurreratzen goaz, aurreratu dugu. Ia 15.000 euro. Bilosako zakoan adi, 14.000, zortzireun, da 90 euro. Publikoa ere ona, Ona, famauza ze! Apa, ondarru! Ru! Zabatizala! Zubizar, herri ikastola. Ondarru. Oian eteneko, base egingo gara, eta horretarako zeuek erabaki zeuentzat ze proba nahi zuen. Ikusi emakusi potokumeak edo tribaren berbak. Fotokumeak. Bertxotan zuek. Erto, bainatetan erea, Bai, tribaren berra. tribaren berbak, ondo? Ikusi makusi, Ander eta Mikel entzat. Bale. Ba, bainatetan erea, tribaren berbak, azteko liburu eder bat hartuko dugu, eskuartien. Usi Alberdiren azken liburu hain zuzen be. Etero, liburutik ateretako hitzak, bainataseita denpora. Distira, Dirdaia. erdoildu, Ugertu. kiratxa, Arrama. distira, Dirdaia, erdoildu, ugertu, kiratxa, giderra, distira, Dirdaia. erdoildu, Ugertu. kiratxa, Laineza. distira, dirdaia, erdoildu, ugertu, kiratxa, sunda, oiua, giderra, distira, Dirdaia. erdoildu, Ugertu. kiratxa, Sunda. oiua, Arrama. ahoz gora etzanda, Aratinik. kirtena, heldulekua, Segaila. distira, dirdaia, erdoildu, ugertu, kiratxa, aztu zait, sunda, oiua, arrama, ahoz gora etzanda, aratinik, Aratinik, giderra. Irtena giderra. Bide batek. Begira, izango dugu akaso usue? seguru, Bai ez da? seguru. Besarkada bat, Eta 40 puntu zuei. Apa, bikote? Claro. Ander eta Mikel, historia eta euskara irakasten, eskulan gintzan zer moduz? Oso gaizki, ezki. Bueno, hementxe erramita batzuk eta elementu batzuk, animo? Hauetxek. Bihurkina, rotaflesa, pala, espatula, kaskoa, metroa, aldamioa eta hormigoi kamioia. Ekin lanari, demora Ander, kaskoa, Lau. metroa, Mikel, Bat. pala, Lau. aldamioa, Sortzi. hormigoi kamioia, Zortzi. bihurkina, Bat. espatula, Lau. rotaflesa, Bi. kaskoa, Sei. metroa, Sei. pala, Iru. aldamioa, Zazpi. hormigoi kamioia, Sortzi. bihurkina, bai, Bost. espatula, Lau. rotaflesa, Bi. kaskoa, Zazpi. metroa, Bost. pala, Lau. oh, espatulatzen eta... Gertu ere izan ditugu, puntu batzuk. Gertatzen da, ez dugu bape asmatu, zero, baina ez da ze pasatzen. Oh, publikoak atxeka beha dira zezala, mesedez. Bai, penatu gara. Ah, bueno. Animo abikote Baina berzai. programa oso dago aurretik. Ba. Ondo. Aurrekoan ere, beti gorako bidea. Oien, eteneko, ondo begiratuta, gaur guali esango nuke mendik dabilela igual,
txirritatxo. Ez dakit neuratzetik bat horren. Nahiko nuke. Kontuz, Ez dakigu. bai, bueno. Bai, Oian esan, ereko. esan. Oinak hitzak, zuen bertxorako. Oian hasita. Agertuko naiz egun Naiz. grabaketaren Batera. publiko artean eseriko Naiz. bertso sorta Entzutera. norbaitek gaizki eginez Gero. izango dugu Afera. lasai poto guztien Gainetik. epaituko dut Entzutera. Han foto esan? Bai, nahikota. Alere, biak atx, izango dira. Zoitxe biak. 70 puntu. Atzoi dira. Eganeko. Beñan nerea, bueno, euren proba fetixea da dorreta. Bai. Bai, zalantzari gabe. Gozatu, mesedez? Beriz, bera. Hartu lekua, gozarazi, Ander Mikel, eta asmarazi, bereziki. Ordizia bergaran puntua behar dituguta. Bultza, denbora. Euria, bai? Uoldek, Ondo. batidora. Zera, Koktela. Bai, Koktela zerbitzatu. Bai. bikain. Eguzkia. Hotza. Beroa, hotza. Elurra. Lainoa. Bueno, lasai. Elurretan. Baina, Elurra mara. ez, Elurra mara eta txunditu. Elurra ez. Ez, Txundituta ez da, bai. euria. Venga. Txundituta daude. ez da euria, ez da Txundituta. elurra. Zeru Zertan? urdina. Bueno, zerua, Zerua lainotuta. ez, Nortzuk dira? Jainko. Izarrak. ez, tira Hotza. izarrak. Izoztuta. Zer da? Behe lainoa. Ez? Odeia. Ez? Izarrak. Ez da ere? Venga, zeruko beste zo zer? Lainoak. Planetak. Aurora. Buelta. Bai. Oso no. Egin dugu herrialde hotzen batera Eskandinaviara eta bar. Eta diot, ala txundituta, Ander Belañoari begira, ez da? Begira Belaño. Besterik ez daigu okurrituta. Bueno. Bai, papelean sartuta, Zueko eh? zondo, Bikain. Bi, berrogeina puntu, ondo dau. Gero egia da, lainoak ikusi eta horrela unkitzen bagara, zorioneko aktu, Euskaldunak izateagatik, eta egunero, beste opari eder bat, unibertsoak, hartu lekua bikote, oian eta neko bestaldean. Animo, Hortxe elementuak, denbora. Bizikleta. Bai, Gelik. beraz, Estatika, bizileta. bai, Bai. eso, Jan. Lurretik jan. Baratzako zoze. Ondo? Tomatie. Ez? Baratzatik jan. Azen nahi Ez, du ez. letxuie. Oian egon, Bai. letxugie, bai, eta, Ensalada. Alinau. ez. Igurtzi, garbitu. Garbitu, Bai. letxu Etxo garbitu, garbitu. bai. Mobi impar. Memie. Bai? Bai? Memeak Memik ikusi. ikusi aparein. Eta zer dira? Memiek. Ba, bereiek? Lagunek memik ikusi. ikuste. Arnaldo! Segituan, Memia atera da segituan. Zola garri? Eskatuko bat oian entzat? Meme bat? Nahi zenuke oiane? Vale. Bai, Begira. Hori ja igual ba, bale, bere hortan. Sare sozialetako lankideak oso fina dira, bale. Eta puntuak be bai. Baita ere. Hirurogeina Eski- puntu, oso Ba, ondo. memeak nahi duzena. Ondo. Oian eta neko, izketara gogoz etorri zarete, baina proba bizilik egin marra dago. Hartu lekua, bainotetan ere bestaldean. Beste iruko baten bila, Zuzenean, aldela bintzat. Animo, bitaldei. Demora. Ez zuritu. Zuritu, zerbait zorroztu. Ez. Ah, txampaina. Ez? Ah, pospoloa. Ah, zu bat egin. Pospoloa piztu. Zu bat... kandela bat piztu. Kandela piztu, ondo. Vale. Ondo. Michael Jackson. Michael Jackson dantzatzen. Moonwalk. Moonwalk! Oso ondo. Ondo, eneko. Bilagun.
Bi lagun. Bilagun, bale. Xakean jolasten. Ez. Mai jolasa? Egin bikote. Mai jolasen bat? Zerrai pizten? Ez. Nola egiten da? Hor. Ouija. Bai. Ouija jolasten egiten. Ouijara jolasten, Ouija. Ondo. Ondo Ba, bai. Oso ondo, bazirudien, Ouija egin dugula azeran, eta platora iritsi dela Michael Jacksonen espiritua, bera? Galdetu. Zer? Zema punto, hogei, Bai? berrogei edo irurogei. Ja? Bikote? Irurogei! Irurogei, ez ondo! Eneko! Ondo, Azpeitien laruma gauetan eta erakustaldiak emateko azara? Batzu da, bai. Jendea ondo, publikoa ondo portatzen denean, bai. Eroglifikoak. Bakoitzak Beñatek bapatean, bale, ados. Eutsi beharko dio. Gure txanda da. Bainat nerea erakustaldi emon, aldala. Ere duzarete? A ber, beagun. Lehenengoa denpora. Fresko dago, Pomelo. pomelo, Pomelo. oso ondo. Teletabi bat berezia da gorri hori. Po da, eta eroglifikoetan osko erabiltzen da. Po, meloia, ikenduta meloa, pomeloa, oso ondo. Freskoa, dago da, zeko xoa. Uf, Uf, probatu zuen? Eza. Mikatza, du? Bai. Gero, azukre botata ondo. Orduan frutarik ez dugu jango. Hala ere. Bainat nerea, bigarrena denpora. Arratsalde ederra pasa dugu. Eta barra, eta bar. Barretan. Arratsalde ederra pasa dugu. Barrak Bai, eta barrakan. Barraketan. bai. Barrak, bi ikusten ditugu, plurala da. Barrak, hiru. Barraketan. Oso ondo. Gustokoena? Bueno, hori bete garria. Tronquitos de agua. Begira. Peña? Ze, Dragoia edo... ze barraketan? Bai. Tiro egitean eta... Bai, Oso txarra naiz, baina Baina, bete garria. ondo pasatzea hori da garrantzitsuena. Claro. Eroglifikoetan ere bai, 1 puntu, bigote oso ondo. Oso ondo. Ander Kapitel, eroglifiko ekartu joka, zeunak asmatzeko gogoz, noski. Ba, lehenengo dator, denpora. Jolas gaitezen, Arrapaketan. ez. Ze ikusten da? Arrak. Bale, Eta itxasontzia. zein? Ze itxasontzi? Kabal. Mea, labur hau? Belauntzia. Belarretan. Bai! Bela, ontzia, bela, arretan, belarretan. Ondo, Oso ondo. Kostata baina atera dugu. Bigarrena, denpora. Santiago bidean ikusi nituen, hasi irakurtzen. Peregrinoak. Bipele. Bai? Hasi, Ander. Bipele. Bi pele, Bipele. eta nola esango luke hori horrek? Green. Bai? Bipelegrin. Bipelegrin. Bai. Bai? Adore ziztegiaren arabera, bi pelegrin. Bi pelegrin. Pelegrin, Pelegrin da. Euskaraz horrela esatzen genik. Pelegrin. Zego orain, Nafarroan horrela izkiren batean, eta agur Pelegrin, jendeari zen. Bidaion, Pelegrin, neun puntu. Pelegrin. Bai. Oian eneko, eroglifikoek zer? Zeuen gustokoek? Bai, seguru baietz. Itxura badukazue. Hau bazuek, lehenengoa, denpora. Iesi egiten harrapatu du, hasi irakurtzen. Iruni. Zer da hori? Hiru pertsona... Ni. Ni ez? Neu. Ez? Bale, behien? Hiru ardi. Venga, plurala. Ardiak. Bale, dago izen? Ilargiak. Hiru... Ni bakarra gertzen da. Zu batzutan nolan, gu, ni asko dauzenin gu, Guardia ardiak. hor, bai. Guardiak. Hau berotzearik eta izan da. Bigarrena, denpora. Gure herrian eraiki dute. Venga, hasi irakurtzen. Brad Ia? Pitt. Ez. Hasi irakurtzen. Osmioa... Bai. Ospitala. Bai. Bai. Iritsiko ginen lagunduko nuken. Osmioa, Brad Pitt,
alea behar genuen. Ospitalea. Ospitalea. Ondo. Ondo. 50 puntu, azte dira, ondo. Ondarru, entzun nahi dut ozen, Bai? Piluzako eskuaren deia darra. Aba, Ondarru! Aurrera. Derrapi! Bainat, eta nerea. Ozen ba. Ez da ideia ona jarraian usaintzea. Nola zuen izena, Aupa Etxebeste filmean agertzen zen katuak, mesedez! Etxene? Pitxitxi. Pitxitxi. Oso ona, Estena hori, Pitxitxi. Bokala? Ah. Ez dakigu. Ba, lasai. Entzun! Zematetan, txori. 16. Ondo. Zerrota baiuka. Remix polita, Bokala? Eh? Ah! Askatu nahi duzu, Ez, bueno, animo. Arrera. Ze Saskibaloi talderen egoitza eta jokalekua da Fernando Buesa Arena, kirolaretoa. Bilbao Basket, Saski Baskonia, Araski AES, Irun Basket. Baskonia. Ahí está. Aspaldian nahi zitzen. Saskibaloi partidak ikusteko polita dira. Bai, politxekiez. Biziak eta. Bai. Bokala? Bokala? I. Jungo gara? Bai, ez da. Bai. Besterik ez digu esaten jenea. Zue Saskibaloi dago altuera horrekin. Oazen, bo? Ze, askatu nahi duzu? Korrika. Ez? Bai? Ez. Aurra, ba! Bat falta zaigu. Entzun! Boa! Taldea. Guam. Ondo. Hala behar du. Ondo. Bokala? U. Ez da ideia ona, jarraian usaintzea. Lurrina jartzen hasi eta zorabiatuta bukatu. Bai, Bai! Oso ondo, como bainatu eta... Oso ondo. Ander eta Mikel! Bigarren eskua eutxi zeunari... Ez da iritsi ezer. Ez. Ez da reboterik, ez da ezer. Zuek ere zutzi? Zutzi. Zeuko, gea. Bigarrena. Basuago jartzeko esan dizut. Guk altuago, normalean. Nor bihurtu du boxeolari adimentsuk. Asier Rodriozola, Arnaitz Fernandez, Xavier Euskitze, Andoni Aizpuru. Arnaitz Fernandez. Oso ondo. Broma gutxi, No, izut hor, euraldian. Bokala? Bai ez. Ander eta Mikel aurrera eta entzun. Joan zen eguzki bilan dartzara Maradun bikina eta maletatuta Nor joan zen eguzki bila ondartzara? Eba Mirentxu. Dream Dodge! Eba Mirentxu joan zen eguzki bilan dartzara Ander, orditziarra ez da? Bai, hori zerra da, bai. Bai. Ondo, bokala? Eba Mirentxu ez, abeslaria, Zontan. Eba Mirentxu be, dordun ondartzarako gogoz. Ja, egia da. Bai. Bokala? Ai, Eta aurrera, Ander Mikel. Zein ozeanok inguratzen du Madagaskar uhartea? Ozeano Barea, Ozeano Atlantikoa, Ozeano Australa, Indiako ozeanoa. Bota bat. Indiako ozeanoa. Bota hori, aldela, Beste bokal bat? Bokal bat? Ondo pentsatuta, Ira, sorta bat. Aurrera? Saiakera?
Ze konzentrazio, Ander Mikel. Aurrera entzun. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera le bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Ze artistarena da entzun berri dugun? Jebe, kantua. Saz, Claude, Juliet, René. Zaz. Beste bokal bat? I. Basuago jartzeko esan dizut. Saiakera edo azken erronda? Zergatia, gerora, gorreria jota. Ez? Azken erronda? Azkena? Sufrimendu da horren begietan, Animo! Zein da argazki kolorea? Kala, geranioa, lilia edo izpilikoa? Geranioa. Bai. Ondo, Ander! Bozgorailuari. Azken bokala. Hori da. Bai, Bueno, Bozgorailuari pegatuta, gerora, gorreriak jota. Bai, beste sufrituta gero, merezita boko goina. Oso. Oian eta eneko, beste hainbeste, ezta? A ver. Hau zuen eskua. Zertarako daukazu orduan? No? Ze kiroletan egintzen ezaguna, urtain. Rebotean, boxeoan, futbolean, edo pilotan. Boxeoa. Oso ondo. Bai. Bokala? A. Epa, Olat Salvadorren ze kanturen bertsioa egin du, adimentxuk. Bidetaz abakizu, dezegon kolmine marten badizu, ez egon Nahi gabe, zaldi zuri bat, ahotsari, gelditu hor. Gelditu hor. Oso ondo. Zederra, Olat Salvador. Bokala? Segi ba, zein da, taula periodikoko metalik harinena, litioa, zilarra, burdina edo potasioa? Batxidergoa, fresko daukaguta. Zilarra. Litioa. Oso ondo. Bokala? I. Zaterako? Ez dakik. Oian eta eneko, entzun! Sing with now, sing for the year, sing for the laugh and sing for the tear. Sing with now, just for today, maybe tomorrow, good Lord will take you away. Dream On kantua entzun berri dugu. Ze talderena da, Nirvana, Bon Jovi, Aerosmith edo Metallica. Aerosmith. Oso ondo. Azkaingo dugu. Bokala, aurretik, oiane. Zertarako daukazu orduan? Mugikorra beti alboan eta deiak hartu ez. Bai, Gure amadazalea. Komodina! Ze ondo! Gure lehiakide danak, bakoitzak bere eskuratuta markagailuak honela ditu. 380 eta komodina. Lehiaketan nerea 350 eta komodina. Ander eta Mikel, oianeneko 380 eta komodina. Ba, zerrez erabakita eta aldeak oso txikiak markagailuetan. Binat, nerea, lehenengo erronda, zein da zuzena. Herriko jaietako pertsonaiak dira. Maialen eta Xanti, Noski, Maikrus eta Maikarmen, Terentzio eta Tomasa, Antolintxu eta Madalentxu, Ontza, Patxikotxu eta Pantxike, Iguarrako, Zeledon, Leokadi, Astelentxutxu. Zeledon. Noski ba. Ander Mikel. Ontza. Antzuolan? Oian eneko? Patxikotxu eta Pantxike. Durangoko San Faustoetako pertsonaiak. Beñat, nerea. Antolintxu eta Madalentxu. Prentzian. Ander eta Mikel?
Astelentzutxu. Pertsonaiak baino eguna da hori. Gernikan ospatzen den jaia. Urriko azken astelenan aurreko, zapatu, Oian eneko? Iguarrako. Amurrioko jaietako pertsonaia nagusia txori erraldoia. Beñat Nerea? Terentzio eta Tomasa. Laudio eta Legeirioko erraldoiak. Oian eneko? Leokadi. Non hau? Non? Leokadi. Azken zuzena. Komodina. Komodintxu. Komodintxu. Maialen eta Xanti errenderiarrak. Ondo 50 puntu. Ondo bikote. Ander, Mikel. Bigarren erronda, zer bekaziko zarete. Adidanok, katu arrazak dira. Bombaia, Zimrika, Puga, Persiarra, Mansa, Sokokea, Pumia, Mudia, Tonkinesa, Korata, Siamesa. Persiarra. Bai. Oian eneko? Siamesa. Oso derra hau. Tonkinesa. Ander, Mikel. Bombaia. Oian eneko? Zimrika. Txura berezikoak hauek. Sakokea. Sokokea. Sokokea bertatu. Sokokea. Ander eta Mikel? Korata. Zuzena da? Azken zuzena? Komodine. Halako katurik ez da dota. Manxa, katuari esker, 150 puntu. Eta azken erronda, oian eneko, erresumak izan ziren. Katalunia, Korsika, Asturias, Sicilia, Eskozia, Normandia, Galizia, Nafarroa, Napoli, Tirol, Kent. Asturias. Hala izan zen bai, Bin Mendez. Nafarroa. Iruñeko erresuma ditua. Ander, Mikel? Sicilia. Bai. Ia zazpiron urtez. Oian eneko? Napoli. Ikain, Eskozia. mila zazpiron da zazpir arte. Ander, Mikel? Normandia. Dukerria izan zen ez erresuma. Oian eta eneko? Korsika. Urte bete baino gutxiago iraun zuen. Beñat, Nerea? Galizia. Do, Azken zuzena, oian eneko? Katalunia. printzerria hau. Beñat, Nerea, errematetzeko aukera. Ah, Kent. komodina? Ah, ez dakau. Kent. Kent. Osondo. Lau mendez Kent. 150 puntu gehiago. Beñat eta Nerea de markagailura. Markagailua kondela geratu zaizkigu 680 Donostian, Ordizia, Bergara, inguru, 90 zaizkian, Borrokan aritu dira gaur ere ba, atzetik aurrerako bide hori egin nahian, Ander eta Mikel, bigarna izango da azkena. Lastima! Bai. Baina poza ere gai aldi beren, edo? Bai. Bueno, aurreko finala jokatuta, 400 euro pilatu dituzue. Bai. DBH lauko ikasle maitatu egintzat. Zerbait. Zertxo bai da, ez da? Bai, Baina bai. bonboiak saltzen eta ez da, asko zehiago baterako ba. Zer moduzko esperientzia, Ander? Ondo, oso polike, bai. Gustora? Bai, gustora. Zer dio, Mikelek, zer moduzko triatloia izan da? Ona. Gogorra, onda, azken txampa, ondo, borrokatua. Baina Ondo. jarrera bikaina erakutsita, lehiakor eta jator. Zora garri bikote. Oso gustora Ander Mikel gu, zuekin. Eskerrik asko, etortzea. Gure arte. Aurrera miluzen. 8. ez aurrera. Beñatek eta Nereak, Bai, Ondo? Ia hontan. Pikain. Bai. Iritsi berriak ere, ondo? Oso ondo. Oso. Aurrera iragartu baitute. Oian eta eneko lehengusuek behon dizuela. Eskerrik asko. Beste 13 lehengusuak. Ez Txalo garik ez asko dizue. hainbeste lehengozu. Ah, ez. Zein duzu horrela kalkulo baiko xamarra. Familiarak kontaite. Ah, bueno, horiek ere zenbatu, ondo dago, eta? Danak txaloka momentu Bai, honetan. noski. Eta txaloak, eta Bai. eta sokatira orain, erne, Bueno, zer datorren, nik baino esan dezala ondarruk, ez da? Jarraian, nora goaz? Soka!
Soka, azkarrago. Hor bai, oian eneko zuek erantzuten lehenak hartu lekua. Hau zen sokatirara. Denbora, zein da Italiako bigarren hiririk populatuena? Milan. Milan da? Zenbat globo gorri zeuden Nena taldearen kantan? 89. Bikain. Zein da Bill Murrayrekin batera Lost in Translation filmeko protagonista? Paso. Scarlett Johansson. Zenbat karta ditu Uno karta joko tradizionalak? 108 ditu. Eta ze batailatan zauritu zuen Cervantesek besoa? Lepanto. Bikain. Ondo. Teoria geozentrikoaren arabera, zein da unibertsoaren erdigunea? Lurra. Lurra. Entzun da lurra bai. Nola du izena berriz musulmanen egutegiko barau hilabeteak? Ramadana. Ze herrialdetan sortu zuten Dacia automobilgintza etxea? Alemanian. Errumanian. Ze zientzialari den izena darama Pisako aireportuak? Marie Curie. Galileo Galilei. Ze herrialdetan dago Cascais udalerria? Portugal. Portugalen dago. Eta zen mendetan izan zen Bizkaiko gatzaren matxina da? 17. mendean. Ze urtetan sinatu zuten berriz Bersailesko ituna? 1918. Hemeretzian! Ingalaterrako Z talderen estadiori esaten zaio ametxen antzokia. United, Manchester United. Bai, do. Eta zein musikari donostiarrena da Santos Martires Jonkiz kanta? Mikel Erentxu. Rafael Berrio. Nola zuen izena Ereinek argitaratzen zuen komiki aldizkariak? Paso. Ipur beltz, ze sukaldari behasaindarra gortu zen Airbag filmean? Paso. Argina, no? Ze patxar mota da Frantziako Gikaga? Ardoa. Anixa da, ze kompositorrena da berriz lau urtaroak lana? Vivaldi. Zein zuhaitzen izen zientifikoa da Mespilus germanica? Pinua. Mizpira. Estatu Batuetako ze estaturen hiriburua da berriz Lincoln? Paso. Nebraska. Vietnamgo gerrako ze veteranoren papera jokatu zuen Sylvester Stallonek? Paso. Rambo. Zein txerrikiren omenezko eguna ospatzen dute Arbizun? Epa! Txistorra eguna! Oian eta neko! Ondo! Baina sokatira oso na! Eusten da, tira, oian eneko oso ondo! Zemuz? Ondo. Mine mandi gurramo geneko? Bai. Bagenekien hori? Denpora gero askartu egiten da, eta hor denpora askotik ez da geratzen. Oian ezer, helburua betetan lehen dengue. Etorrita, selkatu. Eneko zer, posik? Bai. Ai, apurtxu betoraina, finala nahi baina. Gixa, nahi hurrengoan. Hurrengo biluzen beste aukera bat, hau pasuek! Eskerrik asko. Beñat eta Nerea! Zortzigarren saioan, heldu gara finalera berriz. Bai. Galdetu dugu lehen, sokatirako ze estrategia, eta ez dakigu? Eta aipatu ditugu unibertso kontuak, eta akaso utzi unibertsoari, bere indarrek eta erabaki dezaten, unibertsoak ala nahi izan du. Hemen jarri bagaitu. Unibertsoa eskuza dago, unibertsoa. Zakua emango bagenu. Mintzio gari gira horrenik ere, gaur! Biluzen jokoan! 14.850 euro! Beñat eta Nerea, mintzio labur batean adierazteko, gaurko publikoa? Hau ondarru! Apasuek! Zubizar herrik azolako lagunak! Iester. Etxeko egia esan, gurekin bat egiteko momentua dela guzti konektatuko gara. Ia fitxa. Baina eskampo, biokimika eta biologia molekularra ikasi zituen, eta gero fisiologia integratibo masterra egin zuen Bartzelonan, egun doktoretza egiten ari da aztin. Ondo? Pasaian? Bai. Nerea Ramirez, lehen hezkuntzako gradua, enpresen administrazio eta zuzendaritza eta bigarren hezkuntzako irakaskuntza masterra ikasi ditu, egun lanbidezeketako irakaslea da Errotarian. Fitxaos. Ondo? Zondo, jakurez. Metaprokoekin asko zobeto, baina. Medikuntza ez, eh? Ez. Nahiko daukazu honekin. Zai gustatzen. Niri bat ere ez. Ke ba? Zer, pixka kontra, medikuntzare kontra edo? Ez, baino ez, beste baina. batek ikasi dezala gustatzen Oida. zaren batek. Biografia sale? Baten bat. Claro. Pertsonaia famatu batzuk agertuko dira finalean. Vale. Eta jakin behar dugu, biografia irakurrita gian ezaguna egingo zaizu, medikuak diren,
edo behintzat medikuntza ikasketak egin dituzte. Vale. Beñat, Nerea, denbora. Venga. Jorge Drexler, Ez dakit. Ez dakit nada. Pio Baroja, Bai. Bai, bada. Natalie Portman, Ez dut uste ez. Bueno. Ez dakit norra. Ernesto Che Guevara, Ba, deskuratzen bazta bai. Marie Curie, Poliki. Ez... Bai, igual. Kimikaria da. Ari da, kimikaria da. Mikel Laboa, Mikel Laboa. Ez. Brigitte Bardot, Zein da, hori behar dut. Jarri ez. Ez. Charles Darwin, Biologa fan, eh? Ja, baina deskuratzen bazta batea ikastezan. Arthur Conan Doyle, Ez Ez dakit. dakit norra. Gotzone Sagardui, Ez. Bueno. Bai, ja, bai, baina- Zehaztan. Baztare. eta egiaztatu egingo dugu, Igual espistatzeko jarri dute. eta lau akats Lau. daude. Eske gotzonek ez dakit Ja. ikasi duen medikuntza, eh? Osa, zer ikusia bai, baina... A ver, Mikel Laboa jartzen Mikel Laboa, Ja, bai. nire fly. Ja, super bohemio, Héctor, super... Héctor, hola. Nada, Héctor. Nabari Portman igual. Ja, Portman. Ta la Drexler, Jorge? Eta ez zamatera ikasiko kimika eta Marie Curie. Osa, eta Venga. Marie Curie. Eta bai estatzen. Ai, amatxo, Bai, Marie Curie bueltan. Bai. No, da Brigitte Bardot. Ez dakit. Eta Arthur Conan Doyle. Doyle, hori idazle bat ez dute zen. Igual bai, bira, Baina fíjate. jartzen dugu eta kentzen dugu Natalie Portman ez dut uste, Natalie Portman ez. Jartze deu... A ver, Mikel Laboa ez. Marie Curie ez. Ez. Natalie Portman Ez. aktorea izan da No. arrara egiten zait. Brigitte Bardot ez dakit norra. Ez que nik ere ez. Che Guevara bai. Ja, eske, baietz jarri dugu, baina... Kentzen dugu bazpare. Eske ez dit, Ai, ezakit. dit pegatzen bat ere. Amazazpi segundo, azken Vale. egiaztapena. A ver. Bai, bai, ez dut Ah, ematen beste bat oraindik, akabo. bai, Ah, bai, vale. bai. Bueno, pues hola, a ver. Hiru akats. Vale. Gehiago pasarretu galdu Osa, zara, bat, txoina bekuta zaitugu berriz ezea, eta orduan bat Ja, bazta. ni ja kontua galdu dut. Bai, bai. Ai, ama. Ah. Jo. Denbora, Beñat, Nerea, urrezko galdera. Begiratu, izenei, eurei, urte berean jaio ziren bi nortzuk. Denbora. Buah, Ni idea. nire jaik ez. Vale, a ver. Gotzone Sagardui eta Natalie Portman? Ojo. No. Bai? Ez. Que va, hombre. A ver... Sortzi Marie segundo. Curie eta... Marie Curie eta... Pio Baroja. Eman dio? Jorge Drexler, bai. Ai, jo, bane gabe eman diot. Beñat eta Nerea, zer? Agian unibertsuak nire behatzor jarri du. Claro. Bai, ez? Ez dakiko. Unibertsuari asko ari gara eskatzen dago, eh? Bai. Ja, bai, gaur gehiagi. Bueno, Pio Baroja, idazle Donostia Arrandia. Bai? medikuntza ikasi zuen eta medikulana egin zituen zestoan. Che Guevara. Oso ezaguna da, hau B, bai? Buenos Aireseko unibertsitatean egin zituen medikuntza ikasketak, gero beste kontu batzutan aritu zen, noski. Ba, motorrean eta iraultzan. Pelikula ikusitza dakazu? Ah. Dianes de motozikleta oso politxea da liburu, bai, eh? Soinu banda? Loturak, Loturak, egin duen beste bat hau hemen, ondo. Marie Curie. Ez. Ez. Zientzialaria, aitzindaria izan baitzen erradiologian, medikuntza ez zuen ikasi. Brigitte Bardot. Ez dakigun orden. Ez. La. Ez eskoremuan zuzena da? Antzezle frantziarra. Brigitte Bardot, frantziar, Alain Delon, Brigitte Bardot, rubia, guapísima bat. Ideiarik Nire ez. jaik ez. Gaur egun animalien eskubideen alde eta bar. Musika eta dantza, ikasketak kontserbatorioan egina. Aha. Arthur Conan Doyle. Idazlea. Sherlock Holmes. Ah, vale. Medikua. Bai. Bai, Sherlock Holmes sortzeko medikuntza karreran ikasiak erabili baitzituen. Jorge Drexler. Ez dakigun orden. Ez. Rema. Musikaria da. Rema. Nahi pautako pelikula nor. Bai eskoremuan zuzena da? Eta soinu banda horregatik, Oskarra ere irabazi. Vale, Marie Ikasketaz, otorrinolaringologoa. Ah, vale. Merezi du, Entzune.
Natalie Portman, aktore oso ezaguna, ez ezko ere moan. Erne, psikologia ikasketak egin zituen. Gotzone Sagardui, nor da? Osasun sailburua izan zen, ez? Mediko ere bai? Kalterik ez. Hortan, jarduteko alegia. Hiru genitun, gazi. Medikuntza ikasi zuen EH bai. Mikel Aboa. Ez. Argi? Nerea? Ez dio pegatzen, baina. Oso bohemioa izan zen, eta vanguardista, eta... Eta medikoa? Aur psikiatrian espezializatua. Eta hori igual... Ja, bai. Badagokio edo bazegokion, ez da? Oso ezaguna medikoa zala, bai. Hector Berlioz, frantziar musikagile romantikoa. Aita zuen medikoa, berak hasi zituen ikasketak, baina gero utzi, eta Charles Darwin ere medikuntza ikasten hasi zen, Edinburgon, baina ikasketa hauek guzti eta naturzientzian aldera egin zuen. Zalantzari izan duzu, Ondo, €100. Baina eta Nerea, urrezko galdera. Galdetu dugu, urte berean jaioetako biak zeintzuk izan diren. Guk Pio Barojari hemen nahi genion. Bai, ez du denborarik eman, edo behatza, edo zakitz izan da. Unibertsoa. Unibertsoa, hori da, unibertsoa. Ateioka. Eta... Marie Curierekin batera, Jorge Drexler. Jarri dugu. €1000 jokoan, Beñat, Nerea? 200 urte ditu, Jorge Drexler. Zuzena da? Eta bazko, behar genituen, Beñat eta Nerea. Zenari bat ere zabere, 2000 lana gainditu, 3000 barkatu, 300 irabazita, 6 hortan arraunean hau bikote. Oso gustora